Entzun mesedez. Baina favorez moztu gabe. Denbora asko daramat gure harremanean pentsatzen. Baina ez naiz gai izan zurekin aurrez aurre hitz egiteko. Harreman honek nirekin amaituko duela bezatzen dut. Zer gertatzen zaizu? Zer behar dezu? Maitatua sentitu nintzen azken aldia, astuta dutera bat. Bezpezuzko begirada horrek nire bizipoza lapurtu dit. Bizitzeko gogoa galtzeraino iritsi naiz. Urrundu behar naiz zugandik. Askatasuna eta bizipoza berreskuratu. Harreman honekin amaitzen saiatu naiz behin, baino gehiagotan, baina ezin izan dut. Eta ez dakit gai izango naizen. Ezin dugu horrela jarraitu. Honek ez du funtzionatzen. Eta ardura zurea da, ez nirea. Agian nik ere zeozer egin nezake harremana hobetzeko. Badirudi elkar ulertzera behartuak gaudela. Baina ezin dugu bakarrik egin. Elkarri min ematen diogu, laguntza behar dugu.